Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, kaleko musikariak. Txantxariak, txantxariak, musikariak. Kaixo! Nortu zarete zuek? Gu txantxariak gara. Txantxariak eta zergatik duzu izen hori? Txantxariak? Txantxak gustatzen zaizkigulako. Festa giroa, ondo pasatzea eta humorez bizitzea gustatzen zaigu. Zer da txantxarien kontu hori? Txantxaria, txiba edo zibotaria ere deitzen zaio. Eta guk oso gustuko dugu Aiton Amonen jolas tradizionalak ikastea. Bai, gainera, maletarekin batetik bestea ibiltzen garenez, ezin hobea iruditu zitzaigun izena. Gure lagun leitzarrak alaxe bota zigun. Zuek, ez zatea ez, galdiki hotxekoak! Txantxaria baina ipurdi hori nego baduzue! Hau da nire eskua polita benetan, hau da beste eskua polita benetan, hau da zure eskua polita benetan, hai! Trula, trula, lai, korroan alai, alai, trula, trula, lai, korroan alai, alai, hau da nire besoa polita benetan, hau da beste besoa polita benetan, hau da zure besoa polita benetan, ai! Trula, trula, lai, korroan alai, alai, trula, trula, lai, korroan alai, alai. Hau da nire ukondoa polita benetan, hau da beste ukondoa polita benetan, hau da zure ukondoa polita benetan, hai! Trula, trula, lai, korroan alai, alai, trula, trula, lai, korroan alai, alai, hau da nire belauna polita benetan, hau da beste belauna polita benetan, hau da zure belauna polita benetan, hai! Trula, trula, lai, korroan alai, alai, trula, trula, lai, korroan alai, alai. Txango, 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 musu bat emango. Nundago, ez Kaixo! Kaixo! Jolasen nahi zurekin? Bai? Txokolate jolasa ingo dugu? Bai. Ea ba. Txokolate, txoko, txokolala, txoko, txokotete, Txokola, txokote, txokolate. Oso ondo. Zuek ere nahi duzue jolastu? Bai. Ea ba, bikoteka jarri. Ta poliki, poliki, lasai, lasai. Txokolate, txoko, txokolala, txoko, txokotete, txokola, txokote, txokolate. Ederto! Txokolate, txoko, txokolala, txoko, txokotete, txokola, txokote, txokolate, txoko, txokolala, txoko, txokotete, txokola, txokote, txokolate. Oso da. Txokolatea! Itza entzutearekin bakarrik, gozetu egiten naiz. Izango da gustatzen ez zaionik ere, baina niretzat behintzat, ez dago pareko janaririk. Badakizuen ondik datorren txokolate hitza? Nahuatel hizkuntzatik dator. Ate bukaera duten beste hainbat hitzen moduan. Tomate, kakaoete, koiote. Nahuatel hizkuntza, Mexiko hegoaldean bizi den herri indigena batek erabiltzen du. Kultura aztekaren hizkuntza izan zen hain zuzen ere.
Guk txokolatea gozoarekin lotzen badugu ere, kakaoa garratza da izatez. Nahuatl hizkuntzan, xokolate litzaren esanahia ur garratza izango litzateke. Xokok garratza eta atel ura. Dena dela, hitz askorekin gertatzen den moduan, txokolatearen jatorriaren inguruan zalantzak eta teoria desberdina daude. Ze haizeate! Ea zer behar dudan. Arrautzak, azukrea, irina, kakaoa eta gurina pixka bat. Ziur nago, Antxon eta Txantxibiriri gustatuko zaiela. Beno, lehenengo arrautzekin hasiko gea. Orain, arrautzei azukrea botako diogu. Eta kakaoa eta irina baita ere. Orain, dena nahastu beharko dugu. Bai, goxoa aterako dela bizkotxoa. Ze goxoa dagoen! Beno, orain moldeak oipetu behar dut. Ara? Ta non dago moldea? Hemen dago! Gurina pixkat jarriko diogu. Iepa! Pixka gehiago. Beno, dena prest dut eta orain orea moldean sartuko dut. Hau desastre ateratzen nahi zaidana. Baina ziur nago goxo-goxoa egongo dela. Orain, labera sartuko dut 30 minutuz. Ea da zer moduz ateratzen den. Iepa! Ea ba, zuek esango didazue zer moduz atera den. Karri. Bai ederra! Bai! Errezeta pasaberko didazu. Nik ere probatuko dut. Errezetako? Bai, nik probatuko dut bai zu prestatutako hori. Txirrintxon, txirrintxon, erroskari kaminon. Txirrintxon, txirrintxon, erroskari kaminon. Auskalo non izatozen oraingoan. Zu ere, gure antzera, ez zara toki berean luze egotekoa. Ez Ekuadorretik nator. Banuen bai zuek ikusteko gogoa nire txantxorik utunak! Aizue! Begira! Ikusi zer ekarri dudan. Kakao haziak dira. Super garratzak dira. Hauekin txokolatea egiten dute. Ta nondik atera dituzu? Ba, nire azkeneko bidaian nekazari batzuek ikusi nituen
hauek jasotzen biltzen. Ta banaka biltzen aldituzte hazi horiek. Beno, laban batekin meloi itxurako fritu bat irikitzen dute eta bertatik ateratzen dituzte kakao haziak banaka. Jo, haze lana banaka ateratzea, ezta? Ba, bai, alaxe da. Ikusi nahi alduzue nola egiten duten. Bai. Etorri. Txokolatearen prozesua ikus dezagun. Hauxe da kakao fruitua. Lehenik, uzta bildu behar da. Fruitua ireki eta barruan duen mamia ateratzen da. Gurina kendu eta eguzkitan lehortzen utzi. Ondoren, txokolate ekoizleei eraman behartzaizkie kakaoaleak. Kakaoaleak prozesatuz, likido bihurtzen dute lehenik. Gero, izoztu egiten dute hobeto landu ahal izateko. Bukatzeko, txokolatea urtu eta moldetan jarrizkero, dendetara eramateko piltzea besterik ez zaio gelditzen. Lagunok, ordua iritsi da. Loterako leku bila joan behar dugu. Eta orain hau dena jaso? Bai, Ba hoxe. baina aurretik abesti bat egingo dugu. Bale? Bueno, txine. Zua amaitzean,